Txapel. Txapelbuk, txapelbak! Nun gauz? Bueno, gauz, etxarri aranatzen camping batean, ikusten duzu, Zer nolako guatxi dagoen. Da, hemen, ontsa etorri gara ondala gutxi, soinu probat ditu 8etan, orain 7 dira, eta uretan lagoiaz... Txapelpunk! Txapelpunk, txapelbak! Agur, agur! Zeran da, txapel? Ai. Trumboiak ere, entzuten ditugu. Kori barri. Zau zerbezi launari edo. Ahi ba. Zau. Joitxo. Betoki! Unei da toki horretzen daude, ez dabe ordaindu sarrera pisina. Guna etorri gara! Kolatzeko prest daude!